Ongi etorri Donostiara, ikusiko dugun ibilbide ederra Lakontxatik igaro eta Izeorrazir arte izango da. Bidean, hainbat toki esanguratsu ikusiko ditugu. Akuariuma, tiobiboa, spa bat, eta nahi izanez gero, haietako batean diru pixkat ere gastatu dezakezu! Wow! Hemen Donostiako akuariuma, eta bere alboan untzi museo ederra. Nola ez, portuan kokatuak. In a way, we found the city hall, an amazing carousel in front of it. Enjoy it! Ibilbide guztian, bizikletentzako bide gorri ere badago, bizikleta zibili nahi dutenentzako. Aurrera jarraituz, Lakontxako hondartza ederra dago, bere irlata guzti. Bertan, La Perla Talaso Spa dago kokatua, erlaxatu nahi duenarentzat. Continuing on our way, we have our stay and views from a beautiful walk. Bukaerara hurbilduz, hondarretako hondartza lasaia dago, hau ere, Irlaparean. Eta Igeldo mendiaren magalea. Ibilbide luze hau egin ondoren, iritsi gara gure helmugara. Let's go! Hemen daude haizearen orraziak, gure ibilbidearen bukaeran. Beautiful, amazing, outstanding!